nire familiako bi dorago janaiari buruzko historioa kontatzen du. Ipar aizearen doragoia eta ego aizearen doragoia. Biek batera, oreka eta harmonia mantentzen zuten zeruan. Baina bi anaiek eztabaida egin zuten, ea bere lurraldea nork gobernatzen zuen hobeto. Desadostasuna amoru bihurtu zen eta bere borrokako zerua irundu zuen. Ego haizearen doragoiak bere anaia garaitu zuen arete. Ego aizearen doragoiak irabazi zuen, baina denbora pasatu zen eta bere bakarotasuna zoartu zen, garaipenaren gozotasuna desagertu egin zen. Urte askotan, doragoiaren tristurak diskordia eragin zuen munduan, eta berak samina baino ez zuen ezagutu. Behin, ez ezagun batu doragoiaren gana hurbildu eta zera galdetu zion. Oh, doragoi jauna, zergatiko zaude hain triste? Doragoiak erantzun zion. Botere nahian, nirea nahia hil nuen, baina beragabe garudutanago. Ez ezagunak esan zuen, zure buruari zauriako egin dizkiozu, baina orain, sendatu behar zara. Ibiri iruretik bi oinekin, ni bezara. Izan aparutasuna barore gisa, eta bakea aurukituko duzu. Ez zara nigana bidaritako lehen iritzairea. Ez da azkena ere. Zerretar izan zara, jubanak azten urea etoretzean, zumiritzaien gorenerekua da. Hau nire etxea zen. Ez arut dizute esan nor naizan! Barakitu, nuruzaren. Altzo. Barakitu, nazatu zera, urtero, egun berean. Azko ere eskatzen duzu, erraire egin zenuen horbaitei horrea egiteko. Zuk ez dakizu zer gerutatu zen. Barakitu zule buru hori zule anaiako lanaren aurka gerutu zara adiozula. Eta egin behar zenuera, oaika amantantzeko, zure bete behar azera. Nire bete behara, eta nire zama zen. Hore egin behar diotto, horerare! Niri horre rezioako ematera uzarutzen zara, ez zara bere izena. Esateko duena! Diu gaua gata ekibokurao!
Shimada bateko bakari kontrola ditzake durago jako. Nuro zara. Egizu ba. Iri nezazu. Ez. Ez dizut nahi duzu eriotza emango. Horrein diko zeregin bat duzu bizitzan. Bara ja. Ez. Nora. Nire anaia iritatako. Genji. Doragoia makurritu egin zen. Lehen arudiz, bere inguruko mundua argi ikus zezakeen. Eta gizaki bihurtu zen. Ez ezagunako, bere iritako anaia zera azarutu zuen. Eta beriz batera, bieko elkari iragundu zioten, behin zuntzitu zutena bere daikitzen. Zer bihurtu zara? Nolde zen onartu luto, eta barakatu egin dizuto. Horain, zuko barakatu behar diozun zure buruari. Mundua horretatzen dago bero, Hanzo, eta baldu bat aukeratzeko garaia da. Errealitatea ez da aita kontatzen zigun istorioa. Ergeru bat zara, hori estaba duzu. Agia manez, zugan horrendik esperantza izatea batinko. Baina badunto, bentsalzazu, nanaia. Hau esalzen munduko segurtasun sistemarik aurreratuena, mesedes. Ez dikio egun osoa, lasterako, nahikoa, balduzu sataletea. Ah, noski! Ziur alzaude jomuka apertan dagoela. Oh, hemen dago, lasai! Ea nahiz emaitzen den inspekzioa. Atea. Sombra. Torretxoak, kanpora. Posizioan nago. Sombra, zenbat falta da? Volskaya presidentea, gida sistema berriak. Omnikon madarrikatu horriak zuntzitzeko gilzai... Ezen horreindik denborra azkabiltzela! Omnimak ez dugu prestagon artea itzarrango! Gure lehen meka kamarka dafaten. Honek Rusiaren etorkizuna argituko du. Apurtxo bat aurrerako. Volskaya Andrea, guazen! Kua? Bela meka, mantendu bere metroa. Parara guaz. Sombra, bideamos tu idade. Hor nua ba!
ez egiten ari da! Kontu ez falskai entrea. Saiatzen naiz! Norra joan da, aurki ezazue! Katia Bolskaya. Bilera honetara etortzeko egin behar izan ditudanak. Volskai Andrea, Volskai Andrea. Relajate, zaitu tilko. Hau da, nik neuk piztu dut alarma. Sombra, behalduzu gomua. Ea, entzun, nik lagun bat egin nahi dut. Eta zuri zerbait erakutsi. Ea, zer gertatuko da? Errusiako jendeak, bere omnikoen aurkako defendatzaileak, teknologia etxaiaren gandik lortu duela jakin ezkero. Zer egingo dio horrek, errusiaren etorkizunari? Zer nahi duzu? Errusiako emakumerik boteretsuena? Beti nahi izan dut horrelako lagun bat. Volskai Andrea, errantzun! Hau harin naiz pentsatzen. Nik ez ditut irudi hauek munduko lobide guztietan agertzen uzten. Eta zuk, zure lagunari laguntzen diozu noizean behin. Zer uste duzu? Tik-tak, amiga. Aukerra izango banu bezala. Horrein zer, lagun. Esango dizut. Pup! Utsa egin dut, jomugak ies egin du. Itzuli jontzira. Ba aldakizu zergatik zauden hemen. Uste dut baietz. Gaztea nintzenean, ahmi-ahmei beldiur nien. Sentimendurik ez ditela esaten zidaten. Bere bihotzek ez ditela teupadarrik ematen. Baina nik egia dakit. Mondata, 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 mondata. Gizakia, makina, dena gara bat, irisean. Nire aurrean, etorkizuna ikusten dut. Gizakiak eta omnikoak elkarrekin. Bere krinagatik batuta.
bere itxeropen eta ametsen gandik. Beste festa bat ondatu nahian, maitea? Ha! Ah! Wuh! Onda eta horri zukuntako, tiro bat zailia zabaian! Hau kanal segurtatu bat da, nola? Identifika zaitez, bere ala! Talde guztiak segurtatu dena, Jalo Badoa, berriz diot, Jalo Badoa. Jauna, arazo bat dago joanekin behar gara. Txariot, lehen taldea hemen. Jalo hortik doa. Ha? Neska eder erkela. Wahoo! Zau diazu? Ha! Oh! Festa amaitu da antza. Zergatik! Zergatik egin duzu hor. Adieu, chérie. Ah! Ah! Oh! Gaztea nintzenean, armi-armei beldiur nien. Sentimentu horiek ez ditela esaten zidaten. Bere bihotzek ez ditela teupadarrik ematen. Baina nik egia dakit. Inoiz ere ez daude, erailtzean baino biziago.